Ez ez bakarra, hor bentsa lasai dira. Kontsulta EPEA aurreko astelehenean bukatu zen, enpresak ez du ezertxoren mugitu, aurretik hartutako erabakiarekin aurrera segitu nahi du, ez du koma bat ere aldatu, eta orain itxoiten ari garena da kaleratze gutunak iristea. 75 langileen kaleratzeak orain iritsiko dira, eta hortik aurrera partiduaren bigarren zatiak geratzen zaigu. Bigarren zati horretan, alde batetik salaketa jarriko du epaitegietan, ere hau baliogabetzeko eskatuz, eta bestalde batetik burrukan segituko dugu. Orain arte langileek burruka eredugarri bat eraman dute aurrera, eta indarra eta elkartasuna dagoen bitartean horrekin jarraituko dugu aurrera. ¡La